Kaixo, Tarana naiz, jatorriz Azerbaijandarra, baina aspaldik Tolosaldean bizi naiz, Tolosako biztanlea naiz. Eta aspaldik ere bai euskara nire bizitzara sartu zen. Hasieratik nire seme-alabei bere eskolako gaietan laguntzeko, etxeko lanak, guraso bezala eskolako ekimenetan parte hartzeko. Baina handik aurrera euskara gero eta gehiago erabili nun nire bizitzako ia arlo guztitan. Lan mundun, ikasketan, kultura, jendeekin harremantzeko garaian ere bai, euskara oso importantia, garrantzitsua izan da. Eta espero dut hemendik aurrera ere bai erabiltzea. Eta nire seme-alabekin etxean ere bai, gure artean harremantzeko nire ama hizkuntzekin batera euskara ere bai erabiltzen dugu eta beste hizkuntzak ere bai. Euskara ez dakiden gurasoei ikusten dut ikasteko, eta merezi dula. Behintzat etxean txikiak baldin bai ditugu, behain eskolako gaietan asko laguntzen dugu eta behain eskolako bizitzan parte hartzeko atiak irekitzen dira. Gurasoekin harremanetan jartzeko, eskolatik kanpon ekimenak egiteko ere bai merezi du jakitea euskara. Eta handik kanpora, bakoitzaren bizitzarako, bereziki lan mundurako, euskara ate gehiago irekitzen ditu. Euskal Herrian eta noski Tolosan ere bai, Eusfera proiektua antolatuko da maiatzeko 7tik 17ra. Hainbat ekimen antolatuko dira proiektu honen barrun. Animatu zaitezte hurbiltzea eta zuen etxean ere bai zure familiaekin euskara erabiltzea.